Kaixo egunon eta ongi etorri beste saio berri batera. Gaurkoan Iñaki Atxa elkarrizketatuko dugu. Argazkilaria da eta berako Labiaga ikastolan argazki erakusketa bat egingo du datorren larun batetik. Besterik gabe, has gaitezen edukiekin. Has gaitezen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egunean, 1814an, Fernando Zazpigarrenak agintea hartu zuen, Espainiako independentzia gerraren ondoren. 1884ko martxoaren 24an, berriz, Harry Houdini mago hungariarra jaio zen. Gaur bezalako egun batean, baina 1882an, Robert Kochek Mycobacterium tuberculosis aurkitu zuen, tuberkulosia sortzen duen bakterioa. Azkenik, 1951ko martxoaren 24an, Tommy Hilfiger moda diseinatzaile estatubatuarra jaio zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Ehunta 167 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean. Aste zainduan etxera itzultzen diren ikaslei PCR froga egingo die osasunbideak. Nafarroko kanalaren lehenbiziko fasearen zabaltzeak Azkoien aldeko udaberriko uztak ureztatuko ditu maiatzetik aintzinera. Lurralde kohesioko lanak lizitatu ditu Karkarren biribilgune berri bat eta oinezkoentzako korridore bat eraikitzeko, 420.000 euroko zenbatekoan. Etxe bizitza eskubidea bermatzeko proposamenak aurkeztu ditu Ernaik. Herri lanek apirilaren amaieran 121 A errepide nazionalaren bigarren zatiaren obrak hastea aurreikusi du Olabeko zaharbidetik lantzeko bidegurutzeraino. Nafarroko PPko diputatu ohia Jaime Ignacio del Burgok lekuko gisa deklaratu du Gürtel auzian eta 500.000 pezeta eskudirutan jaso zuela aitortu egin du. Materia organikoaren gaikako bilketak 181 egin du gora azken hamarkadan, Nafarroa lehena da estatuan jardun horretan. Etxeko eta auzoko konpos onenarandako bigarren lehiaketa iragarri du mankomunitateak. Arrazismoaren aurkako kazetaritza mahai inguruarekin amaituko dira Nafarroko gobernuak arraza bazterketari aurre egiteko antolatutako ekitaldiak. Pez Limbo konpainiak koxkak antzeslana antzestuko du martxoaren 31an asteazkenarekin. Lan hau, irriziklo euskarazko umore zikloren barruan dago eta duela 2 aste geroratu behar izan zuten. Aste honetako agendarekin jarraituko dugu orain. Gaur, Antsoaingo liburutegian Pontxa eta Ipuin kutxa deituriko ipuin kontaketa egongo da, 3 eta 5 urte arteko haurrentzat, arratsaldeko 5:30 6:30. Ipuin kontaketa berdina, baina 6 eta 12 urte arteko haurrentzat, 6 eta 4 7 eta 4 izango da. Gaur ere, arratsaldeko 7 galtzaileak deituriko antzerkia egongo da Nafarroako antzerki eskolan, 4 euroko sarrerarengatik. Bihar, osteguna, martxoak 25, Atarrabiako kulturetxean Xabier Artea ipuin kontalaria arituko da, ipuin txikiak, abentur handiak ipuina kontatzen, arratsaldeko 5:00 6:00. Ostiralean berriz, Nafarroan 1512 taldearen kontzertua egongo da Totem aretoan, arratsaldeko 7 eta 4:00. Larun batean, goizeko 11etan, Jaioi Kusama arte laborategia egongo da Juslarrotxako Zibiboxean, 6 eta 11 urte arteko haurrentzat. Egun berean, arratsaldeko 6etan, beste behin batean antzerkia izango da Nafarroko antzerki eskolan, 6 euroko sarrerarengatik. Ordu berean, baina Iturramako Zibiboxean, Babian zaude deituriko familientzako antzerkia antzestuko da. Azkenik, 6etan ere, baina Antsoaingo antzokian, helduentzako ipuin kontalaria arituko da, munduko emakumeak ipuina kontatzen. Azkenik, igandean, Artikako kulturetxean ilargiaren atzean deituriko aurrentzako antzerkia egonen da, arratsaldeko 6etan, 4 euroko sarrerarengatik. Egun eta ordu berean, baina Txantreako Euskaldunon biltokian, Udare erraldoiaren istorio harrigarria pelikula proiektatuko da. Izena ematea, WhatsApp bidez eginen da, 699-61-12 telefonora. Azkenik, igandean, arratsaldeko 7etan, Berriozarko auditorioan, 2 urte, 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko da. Jarrai dezagun orain gaurko egunkarien azalekin.
Diario de Notiziasen arabera, Nafarroan COVID-aren txertoaren 100.000 dosi baino gehiago jarri dira dagoeneko, eta espero da uztaila baino lehen zenbaki hori 260.000tik gorakoa izatea. Txibitek uste du, uda baino lehen biztanleriaren 140 baino gehiagok txertoa jaso izango duela. Bestalde, materia organikoaren bilketa selektiboa 180 batean hasi da Nafarroan 2010tik. Komunitate forala buruan dagoelarik paper eta kartoiaren eta ontziarinen eta beiraren bilketan. Horretaz gain, Del Burgok esan du Aznarrek ezagutu eta onartu egin zituela Barzenasi egindako ordainketak. Jaime Ignacio Del Burgok berriz ere aitortu du Barzenasek diru eman ziola ordainketa legalak egiteko. Gainera, kontu hartzaileak esan du gobernu foralak 1,2 milioi euro ordaindu beharko dizkiola hau denasari galdutako bidaiariengatik. Azkenik, Diario de Notiziasek dio Enrique Kondek eta Iñaki Portok sari nazionala irabazi dutela erreportai batengatik. Diario de Navarrari dagokionez, azala irekitzeko esaten du COVID positiboen eta ospital pazienteen zenbakiek igotzen jarraitzen dutela Nafarroan, ospitaleko COVID pazienteak ia 100 direlarik. COVID-arekin jarraituz, Angeles Alabak 110 urteko emakume nafarrak txertori jabe jarraitzen du. Bere familiak esaten du inork ez dituela deitu emakumeak txertoa jartzeko. Bestalde, Antonio Catalanek AC Hotelsen presidenteak esaten du aurtengo uda ere galdu egingo dugula. Azkenik, Diario de Navarraren arabera, Iruñerriko 4.121 familiek 2.700 tona ongarri ekoizten dituzte haien hondakinekin. Gararekin jarraituz, azalak esaten du sagarduik zin egin duela 65 urtetik beherako pertsonek txertoa jasoko dutela datorren astean. Gaur hasten da berriz AstraZenecaren txertaketa, Euskadin prozesua bereziki motel doalarik. Bestalde, datu txarrek aste santuaren eztabaida berpiztu dute, neurriak zorrotzegiak ez ote direnen inguruan. Horretaz gain, Juntsek bere papera erreklamatu du ERC eta KUP arteko akordioaren ondorioz, bere 32 diputaturik gabe, investidura ez dela posible oroitaraziz. Bestalde, emakume askok ez dute aukera edo eskubiderik izan. Orain berriz, badaukagu eta gure momentua da. Esaten du Karmele Gisasola harri jasotzaileak. Azkenik, Juri Bertxitxek Athletic Klubeko jokalariak esan du zorte handia dela giro osasuntsua egotea afizio eta jokalarien artean, Sevillan jokatuko den finalari erreferentzia ginez. Berria egunkariari dagokionez, azalean agertzen da KUPek 2023 arteko epea eman diola ERC-ri elkarrizketa mailari eusteko. Madrilikiko hartu emanek emaitzarik ematen ez badute erasoaldi demokratiko bat hastea hitzartu dutelarik. Bestalde, euskarazko literatura nazioartekoarekin harremanetan jarriko dute Gutun Zuria Bilboko letren nazioarteko jaialdian, euskararen presentzia garrantzitsua izango delarik. Horretaz gain, berriak dio sagarduik adierazi duela SARS-CoV-2aren bilakaera hazkunde fasean dagoela, eta Txibitek espero du irailerako 10 herritarretatik 7 txertatuta egotea Nafarroan. Gainera, Del Burgok aitortu du Barzenasek diru eman ziola, baina esan du legezko jokabidea izan zuela. Horretaz gain, nabalen industriari eusteko plan bat aurkeztuko diote Jaurlaritzari. Azkenik, berriaren arabera, Esturge honek konfiantza mozioa gainditu du. Izan ere, toriek baino ez dute bozkatu lehen ministroa kargutik kentzearen alde. Azkenik, Euskal Herria Irratiak esaten du positibo kopuruak gora egiten jarraitzen duela, gaur 150ko langa gainditu delarik. Zehatz mehatz, 167koa da positibo kopurua. Nafarroako gobernuaren behin-behineko datuen arabera, otsailaren 6tik izan den kopururik handiena da, positibo tasa 5,4 delarik. Bestalde, Barainango hainbat eragilek babesa adierazi diote herrigunea espazioari. Barainango udaleak eguneko zentro bat ezarri nahi du gaur egun herri mugimendua kudeatzen duen herrigunea dagoen tokian. Hainbat eragilek espazio hori birkokatzeko eskatu diote udalari. Azkenik, Euskal Herria Irratiaren arabera, gaur amaituko da plateretik baratzera kanpainako jakiak eskatzeko epea. Herrigoraren Nafar hegoaldeko uzta eskutik eskura, kanpainaren barruan, bertako ekoizleen produktu ekologikoak eskatu daitezke. Gaur eta biharko eguraldiarekin jarraituko dugu orain. Asteazkena giro eguzkitsuarekin hasiko dugu, eta leku guztietan zerua oskarbi agertuko da, kostaldean hodei batzuk baztertu gabe. Arratsaldetik aurrera, hodeiak ugarituz joango dira Kantauri isurialdean, eta egun amaitzerako zerua estalita geratuko da. Edozein kasutan, bustitzeko probabilitatea oso txikia izango da. Hegoaldeko eskualdeetara hodeiak oso berandu iritsiko dira, eta hortaz, ia egun osoa eguzkitsua izango da zonalde horietan. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da hasieran, eta arratsaldean iparraldera aldatuko da.
Temperaturan aldaketa handirik ez da egongo. Ostegunaren lehen partean, hodeiak ugariak izango dira eta goizean goiz euri apur bat egin dezake kostaldean. Arratsaldean hodeiekin batera ostarteak agertuko dira zeruan eta ateri eutsiko dio. Eguneko temperatura maksimoak antzekoak izango dira, baina minimoak igo egingo dira, eta ez du izotzik botako. Haizea ahula ibiliko da goizean. Arratsaldean haizeak iparraldera egingo du kantauri isurialdean. Hau, Pañaki, zer modu zaude? Ongi eta zu? Oso ongi, mila esker zure denborarengatik eta zera, elkarrizketaren zergatia zera da, datorren martxoaren 27-tik, maiatzaren 30-ra bai, berako Labiaga ikastolan zure argazkien erakusketa bat egingo dela. Beraz, ze aurkitu ahal izango dugu erakusketa horretan, Iñaki? Bueno, batez ere natura. Patuko ditut zehazki oraindik ez dakit zen muntaia ez dute egina zenbat argazki sartuko diren denetara, baina dozena bat argazki handi eta gero laminak ere egongo dire. Bertan ere bideo bat proiektatu nahi dut eta denetan ikusiko dena da animali basatiak eta beraiek bizi diren ingurune naturala. Atzo, Iñaki, zure argazkiak begiratu nituen zure web orrian eta hemen apuntatuta daukat zuk egindako esaldi bat, Finlandian eta Errusian egon zinen, ezta, argazkiak ateratzen. Eta ikusi nuen zuk esandako esaldi bat, gizakiaren presentziarik gabe natura ze politan den erakusteko joan zinela bertara. Honen inguruan zer esan behar duzu esaldi honen inguruan? Halaxe dela. Finlandiako bizipena izan zen pasada bat. 2014an egon nintzen lehendabiziko aldiz, eta sentitu nuenak ez zuen nola hitzik. 2018an berriz itzuli nintzen, berriz ere izan zen kriston esperientzia. Ia zitzultzekoan nintzen, baina COVID-19agatik hegaldiak eta bertan bera gelditu ziren, eta aurtengo irailera luzatu dut bidaia. Ikusi behar aurtengo irailan ere gaten halko nahi zen, baina egia erran ez nintzen oroitzen, esaldi hori erran nuenik ere bere garaian, baina halaxe da, taiga oianaren erdi-erdian, gizakiaren presentziarik gabe, hortxe dabiltza Europako ugaztun handienak lasai ederrean, hartzak, otsoak, altzeak, renoak, eta, zu horregotea altxatuta orduak eta ikustea naturak ze ibilbide egiten duen, ikaragarria da. Irakurri izan dut ere, Iñaki, 18 ordu arte pasa izan dituzula argazki bat ateratzeko, ezta? Zenolako pasioa izan behar duzu eta zenolako pazientzia ere hori egiteko. Zera, beste gauza bat atzo hori, esan dizuan bezala, zure web orrian sartu nintzen, argazkiak begiratu eta fijatu nintzen hori, argazki guztiak naturaren ingurukoak, animalia basatien ingurukoak direla. Zer dela eta egiten duzu argazkilaritza mota hau eta ez beste motako argazkilaritza? Igual, hirietan edo paisaia urbanoak urbanoen inguruan. Bueno, nik uste dut txikitatik gustatzen zaitela natura eta animaliak, eta urteetan ikusi izan ditut Ladoseko dokumentalak, eta ez dakit, uste dut dela zerbait ere barrutik ateratzen den sentimendu bat edo ez, naturarekiko. Gauza da, duela urte batzuk arte ez nekiela nola hurbildu animalien gana eta horrela ez. Orduan beti nituen hor dokumentalak. Ikasi nuen eta ikusi nuen argazkilaritzaren bitartez hurbilduan nintzela nire gustoko animali horien gana eta beraien bizia hobe ezagutzeko.
Eta orduan, ba, hasi nintzen poliki-poliki argazkilaritzarekin eta, bueno, teknikak eta ikasten eta nik uste dut pasio horrek eraman hauela argazki mota hau egitera eta ez bertze motatako argazkiak. Egia da, gero ere bidaiatzen dutenean, ba, ateratzen ditudala beste motatako argazkiak zuk erran duzuna, ba, urbanoak edo dena delakoak, baina, bueno, publikoki erakusgarri ditut naturarekin zerikusia duten argazkiak. Eta zera, bidaiatu egiten duzunean, espreski joaten zara bertako natura ikustera, garrantzi handien ematen diozu bertako naturari, edo aprobetxatzen duzu ere, pues, igual, hiriak eta ikusteko, edo zure objektibo nagusian bertako natura da, edo gainontzekoak ere ikusten dituzu? Bai, normalki helburua natura da. Natura edo gehienetan animali zehatz bat. Eta gero uzten ditut, albali madut, egun pare bat edo inguruko hiriak edo ezagutu, edo herriak, edo... Denbora badago, ez? Denbora eta dirua baldin badago. Hori da, ere. Bai. Pues adibidez, patuko dizut adibide bat. Poloniara ganintzen arrano batzui argazkiak ateatzera, eta gero ja hartu nituen bizpahiru egun Cracovia, Auschwitz, olakoak ezagutzeko, ez? Bai. Eta berdin Estatu Batuetara bidaiatu izan dutenean, edo normalki, baina, bueno, helburua beti animalia da. Bai. Zera, Iñaki, ari zara esaten hori, bueno, Finlandian, Errusian esan dugu egon zarela, orain ere esan diazu Polonian eta Estatu Batuetan, baina okerrez banagozu Baztanaldean hasi zinen argazkiak ateratzen, ez da? Orain kanpokoa ezagutzen duzula, baita hemengoa ere, hemengoarekin geratzen zara, edo nahiago dituzu kanpoko paisaiak, natura, bueno, konparatzerik dago, edo esaidazu horri buruz? Ez, bueno, nik uste dut leku bakoitzak baduela bere xarma, baditu bere animaliak, eta egia da, ni hemen hasi nintzela Baztanen, Euskal Herrian, eta hau zoragarria da, baina niri animali ugaztunak deitzen diate atentzioa, eta hemen ez dakit ze arrazoiengatik zehazki, ez dago halako aukera haunitzik, ez? Orduan, hortarako Europako iparraldea edo Ameriketako iparraldea, alde horretatik animali aixe gehiago daude, aipatu duten hartz eta otsoak ikusteko eta argazkiak ateatzeko aukera dago. Orduan, hortaz badu tendentzia aruntza bidaiatzeko. Arriskuan egon zara, Iñaki, animalieren bat, animali argazkirik ateratzen edo... Bizi izan duzu, ez? Ez, printzipioz animaliek ez dakite ni hor nagoela. Bueno, klaro, izkutuan egiten duzu. Ni nago beti altxatua, izkutatuta, eta bai, modu hortan gainera ez dut alteratzen beraien eguneroko bizimodua eta konportamendua, orduan... Errespetuarekin egiten duzu. Bai, suposatzen da ez dakitela ni hor nagoela, eta hortaz ez dago inongo arriskurik. Eta, bueno, herrialde askotan egon zara, hemen, gero esan ditugun herrialdeetan, aipatzeko esperientzia berezirik, zerbait horrela espezialki ikaragarria izan dena, edo hainbeste animaliekin egon izan da, hainbeste lekutan, aipatzeko zerbait berezirik urte hauetan zehar? Bueno, behar bada, leku guztiek badute berea eta ez nuke bat bertzean handik aldatuko, baina igual hola, atentzioa deitu ziena do Yellowstone, Ipar Ameriketan, horre izan zen ikaragarria ze animali pila ikusi ahal izan dituen, eta paisajaletik ere badu bere xarma, ez? Baitu alako mendikate erraldoiak, kriston landa eremuak, baitu geiserrak. Bai, nik uste dut Yellowstone itzultzeko moduko bidaia izango litzatekela. Eta zera, esan duzu Finlandiara itzuli nahi duzula, lehendik ez, COVID-ak uzten baldin badigu, horretaz gain, leku berriren bat bizitatzeko asmorik daukazu, kontatu aldi guzun bidai berriren bat, edo? Bai, ametsak 1000, baina betikoa, ez? Dirua justu, ez? Diruak manatzen du eta
eta horrek ere mugatzen du. Orduan, bai, burutan dut Norvegiara bidaiatzea, baina ez dakit, burutan dut ere bai Poloniara itzultzea, baino herrialdeko bertze eremu batera, baina gainera egoera honekin, ez dakit, dena dago airean, ez dakizu hurrengo hilabetean nola egongo den bidaiatzeko aukerarik egongo den edo ez, orduan nik uste dut, aurten Finlandiara gaten albaliman naiz konten, bitartean hemen inguruan dagoenarekin konformatu beharko, eta bueno, aurrerantzean ikusiko da, ze bidai etorriko diren. Eta zera, Afrika edo Asiara bideiatzeko asmorik edo, bueno, desiorik badaukazu? Edo, bueno, igual agian egon zara ja Afrikan edo Asian edo oraindik ez duzu hori bizitatu. Ez, bezaki zertaz... Animaliekiko eta naturarekiko ikaragarria izan behar duelako horrek, ez da? Bai, baina igual da dokumental gehiegi ikusi dudalako Afrika ingurukoak taula, eta egia da, tiratzen hautela iparraldera dauden animali eta paisajek. Orduan, badut non bidaiatu momentuz, ez dut deskartatzen, agian noizbait Afrikara gango naizenik edo Asia aldera, baina nik uste dut hurrengo urteetan iparralderuntz bidaiatuko duela. Oraindik hemendik geratzen zaiztu, ez? Bizitatzeko leku asko. Bai. Bai, eta zera, Iñaki, zenbat urte daramatzazu zuk argazkilaritzarekin? Nola hasi zinen argazkiak ateratzen, nola hartu zenuen argazkiekiko orain daukazun pasio hori? Eramango ditut 11 urte, eta izan zen nola kasualidadez. Xaloarendako ari nintzen lanean, oraindik banabil, baina garai hartan, eta ganintzen Elizondon zegoen argazki erakusketa bat grabatzera, eta hor ikusi nuen zela, nik orain beran patuko duanaren antzekoa, ez? Dena animali basatien inguruko argazki erakusketa bat. Eta gero egin genuen elkarrizketa argazkilariari, kasu honetan Goizutako Ander Olaizola zen, eta pixko bat bere hitzek begiak ireki zizkidaten, eta erabaki nuen argazki kamera bat erostea, eta pixkanaka hasi nintzen mundu horretan muturra sartzen. Eta ja 10 urte, bai. Bai. Eta zera, esan dugu, naturarekiko, animaliekiko argazkigintza egiten duzula. Orain datozen urteetan, uste duzu horretan mantenduko zarela edo zure atentzioa deitzen duen beste motako argazkigintzaren bat hasi zara begiratzen edo nola uste duzu evoluzionatuko duela zure karrerak? Bertan mantenduko zarela momentuz edo asmoa daukazu igual zerbait berria deskubritzeko? Ez, nik uste dut argazkilaritza hobi bezala hartuta behar duzula egin gustatzen zaizuna eta niri momentuz gustatzen zaidana eta betetzen hauena da animaliekin ibiltzea. Orduan nik uste dut hortik tiratuko dudala. Naiz eta argazkilaritza arrastabala den eta egin dezakezu 1000 argazki mota ezberdin. Niri tiratzen hauena hau da, eta uste dut hola izango dela hurrengo urteetan. Perfecto, zure argazkiak ikusten jarraituko dugu, Iñaki, eta, mezuren bat eman nahi baduzu ja bukatzeko, airera botatako mezu bat, mezu libre bat, usten dizugu espazio bat hemen. Jaketa aipatu duzun eta elkarrizketa hau berako erakusketaren harira etorri den, hemendik animatu mundu guztia erakusketara hurbiltzera eta nire argazkietaz gozatzera. Martxoak 27-tik maiatzaren 30 arte ez, larunbat eta igandetan arratsaldeko 4-etatik 8-etara okertzen ez banaiz. Hori da, berako ikastolaren areto nagusian. Hori da. Hor egongo dira Iñakiren argazkiak, así que disfrutatu nahi badituzue bertara joan. Iñaki, mila esker zure denborarengatik, ikaragarrizko plazerra izan da, eta ondo segi, mila esker. Zuei, ale, agur. Ale, agur, ondo izan. Berdin.
Orain, Iruñerriko albisteak ikusiko ditugu. Eguesi dagokionez, martxoaren 25ean, arratsaldeko 5etan, solasaldia izango da Sarrigureneko udaletxeko osoko bilkuren aretoan, martxoaren 8 harira antolatutako jardueren barruan. Hizlariek kristalezko sabaia apurtzeko eta historia egiteko nola lan egin duten, izan dituzten zailtasunak eta abar kontatuko dizkigute. Jarduera 16 urtetik gorako edonori zuzenduta dago. Izena emateko, igualdad berdintasuna abildua.egues.es korreora idatzi behar da. Horretaz gain, datorren ostiralean, martxoaren 26an alegia, arratsaldeko 7etan Eguesibarko udaletxeko batzar aretoan Eguesibarko kirol gala ospatuko da. Sari horiek herritarren izendapenen eta bozketen arabera ematen dira. 2020an izandako lorpenengatik aurtengo edizioan saritutako pertsonak eta klubak honako hauek izango dira. Hasteko, Eguesibarko emakumezko kirolari honena, Oiane Bisbal-Larrion izango da, borroka libre olimpikoan. Bigarren postuan, Eguesibarko gizonezko kirolari honena, Aimar Alson Eginoa izango da, borroka libre olimpikoan ere. Eguesibarko kirol talderik honena, bigarren kadetea CD Eguesibar izango da, futbolean. Eguesibarko kirol teknikari honena, Maite Crespo Zarzuela izango da. Bestalde, Eguesibarko kirol klub honena, judo eta wrestling, Valle de Hues Eguesibar izango da, judoan eta borrokan. Kirolari talde eta erakunde honena, kirolen berdintasuna sustatzen, Eguesibar kirol kluba izango da. Eguesibarko kirol ibilbiderik orena, Sara García Larreta, klub ritmiko alaia Valle de Hues izango da. Era berean, Alfonso Serrano Reinaldos kirolaria Eguesibarko ospearen galerian sartuko da. Azkenik, martxoaren 22ko Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu dira Eguesibarko udalak kirol arlotik deitzen dituen laguntzak. Edozein zalantza argitzeko, interesatuek honako helbide honen bidez jar dezakete harremanetan deialdia egin duen arloarekin. deporte-kirola@abildua.egues.es. Galarko zendeari dagokionez, ostiral honetan, martxoak 26, Zubizako frontoian, arratsaldeko 7etan, El Sexto Sentido deituriko antzeslana egongo da. Emakume baten gainditze historioa kontatzen duena eta musika flamenkoa ere daukana. Ostiral honetan ere, Beriango Gazte Zentroan, y los chicos que, masculinidades e igualdad, deituriko tailerra ospatuko da. Maskulinitatearen ideiaren, genero rolen eta berdintasun modelo berriaren inguruan hitz egiteko. Eraikiz, Hombres Construyendo Igualdad elkarteak parte hartuko du bertan. Parte hartzeko, Galarko zendean eskuragarri dagoen estekaren bidez egin behar da. Iruñari dagokionez, Pez Limbo konpainiak koxkak antzeslana antzeztuko du martxoaren 31an, asteazkena. Lan hau irriziklo euskarazko umore zikloaren barruan dago, eta duela 2 aste geroratu behar izan zuten. Gaur, irriziklok Losers galtzaileak aurkeztuko du, Nafarroako antzerki eskolan. Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreak izango direlarik. Irriziklo euskarazko umore zikloa astebetez luzatuko da, martxoaren 31 arte. Pez Limbo konpainiaren koxkak antzeslana taularatu ahal izateko, zeina joan den martxoaren 10ean geroratu behar izan baitzen COVID-aren ondorioz. Data berri horretan ordutegia eta tokia mantenduko dira, arratsaldeko 7etan Nafarroako antzerki eskolan, baita sarreraren prezioa ere, 4 eurokoa izango delarik. Koxkak antzeslanak 3 istorio desberdin, ezoiko 3 egoera, eta 3 korapilo kontatzen ditu. 3 pieza laburren bidez, umorea ezaugarri nagusitzat hartuta. Tripaki salda, umore traidore xerra bat antzeslanak Raúl Camino eta Begoña Martín Treviñorekin kinka larrian dagoen emakume baten istorioa kontatzen du. Zeinak bere konfidantzazko harakina izan zenarengana jotzen baitu ezoiko zerbait eskatzera. Egoera aski larria da. Are gehiago, bertan dauden beste pertsona batzuk bat-bateko triskantza baten lekuko bihurtuko direlako. Beste alde batetik, Iruñari dagokionez, Arrotxapeako softball zelaiko lanen lehen fasea osatu da, eta uda baino lehen amaitzea aurre ikusita dago. Bateatzeko kaiolaren altuera eta argiztapena hobetu ondoren. Oraindik gauzatu ez diren 2 hobekuntza horiek lizitazioaren ondoren txertatu ziren, auzoetan jarduteko planaren zuzenketa gisa, udalaren aurrekontu akordioan. Iruñeko udalaren herritarren aferen batzordeak gaur goizean bisitatu ditu Arrotxapean egiten ari diren softball zelaiko lanak. Urrian lizitatutako proiektuari dagozkion lanak amaiturik daude jadanik. Barrutirako sarreraren inguruan sortutako berdegunea egonkortzea falta delarik soilik. Bateatzeko kaiola eta argiztapena hobetzea falta da. Bi hobekuntza horriek Navarra Suma eta PSN-ren aurrekontu akordioan auzoetan jarduteko planaren zuzenketa bidez ondoren onetsi ziren.
Lanak uda horretik guztiz amaituta egotea aurre ikusten da. Gaurkoan parlamentuan egon gara etxebizitzen inguruan galdetzen. Egoera ez da ona, egia esan da, zailtasun handia dituzte kolektibo nahikotxo, etxebizitza duin bat lortu ahal izateko, bai salmenta moduan, bai alokairu moduan ere. Zergatik, hainbat hamarkadaz salatu behar dugu UPNren politika bakarra, etxebizitza arloan, izan delako merkatu librearen esku uztea dena, espekuladoren esku uztea arlo garrantzitsu hau, eta ikuspuntu publiko batetik, politika publikorik ez dute aurrera eraman ez. Azkenengo 5-6 urte hauetan, 2015-etik ona, ari direla politika publiko batzuk martxan jartzen, eta pentsatzen dugu bide honean goazela, baina oraindik asko falta da. Labur bilduz, 2015 arte etxebizitza negozio gisa ikusten zen, eta orain uste dugu ikuspuntua aldatu dela, eta orain eskubide gisa ikusten dela. Izan ere, 2018an adibidez, lege bat onartu zuen parlamentu honek, onartzen zuena eskubide subjektiboa zela etxebizitza edukitzekoa. Guk uste dugu Euskal Herria Bildu Nafarroan etxebizitzarako eskubidea dauzkagula, Nafar guztiok, hiritar guztiok, horregatik guztiarengatik egoera ez da ona izango, baldin eta jendea dagoen etxebizitzari gabe. Horregatik uste dugu oraindik bidea luzea dela, badaude 10.000 pertsona baino gehiago etxebizitzaren ezkean, eta badaude 19.000 etxebizitza utz. Horregatik uste dugu Euskal Herria Bildu Nafarroan guk bitartekoak dauzkagula, gure lege propioak egiteko eskumena dauzkagula, etxebizitzak egon badaudela, eta hortaz neurri zehatzak hartu behar direla etxebizitzarako eskubide hori ahalbidetzeko. Proiektu interesgarri zenbait ari dira martxan jartzen, azken urte hauetan, adibidez 2019an Emantzipa izeneko proiektua martxan jarri zen, gazteen emantzipazioa bultzatu ahal izateko, eta 2020an adibidez, iaia 2.600 gaztek jaso zuten dirulaguntzaren bat, normalean alokairuz bizi ahal izateko, etxetik kanpo, gurasoen etxetik kanpo. Beste proiektu batzuk, David izeneko proiektua ere badago, horre errenta txikienak laguntzeko, eta 1.000 pertsona inguru ari dira momentu honetan Nafarroan programa horri esker, horren laguntzaz emantzipatuta ez. Beste proiektu potente batzuk dira poltsa publikorena adibidez, horre iaia bikoiztu da, azken urte hauetan poltsa publiko horretan dauden etxe pribatuak, baino nasubintzak kudeatuta alokairu sozial edo publiko bat bultzatuz, eta beste proiektu interesgarri bat da nasubintzak berak berregitea, berritzea, etxe bizitza pribatu, batez ere publikoa, kasu honetan, edo eraikitzea, lurzoel publikoetan, eraikitzea etxe bizitzak, normalean alokairu publikoak bultzatzeko, eta beti ere, errenta txikien dituztenei eskaintzen zaizkie etxe bizitza hauek. Guzti hau, eta beste neurri batzuk, adibidez, efizientzia energetikoa bermatzeko edo bultzatzeko diru laguntzak, edo etxeak berritzeko diru laguntzak, bultzatzen ari dira, azkenengo 5-6 urtetan, esan dudan bezala, baina egia da, etxe bizitza arloan zaila dela, hain denbora gutxian, benetan nahiko sendoa den egoera bat aldatu ahal izatea. Baina guk espero dugu sakontze joatea eta aurrerantzean etekin positiboak egotea arlo hauetan.
agerikoa da, arazoa ez direla konpontzen ari, egia da, kasu batzuetan, ahalbidetu egin dituztela, neurri horiek eskubide honi heltzeko, baina ez da orokorra, oraindik badago jendarte pila eskubide hori bermatuta eta etxebizitza bat eskuratzeko gaitasunik eta eskubiderik ez zaiona bermatzen, eta ez direla nahikoak agerikoa da. Guk uste dugu Nafarroako gobernuak erreflexio eta analisi sakon bat egin behar duela eta politikak erabat aldatu behar direla. Hain zuzen ere, benetan, eskubide moduan hartzen badugu, hiritarrok etxebizitza baterako daukagun erlazioa eta gure bizi proiektuak aurrera ateratzeko, agerikoa da lehentasun osoa eman behar zaiola etxebizitzaren politikei, eta hortaz orain arte zehaztutako neurriak, aurrera pausoak supazutu badute ere, oraindik ez direla azki eta anbizio gehiagorekin eskatzen diogu Nafarroako gobernuari ekitea, hain zuzen ere, etxebizitza utz pila daudelakoz eta jende pila etxebizitzari gabe. Esan dudan bezala, sakondu behar dugu, neurri guzti hauetan, alde batetik, diru gehiago jarri behar dugu programa hauetan, sektore gehiagorantz zuzendu behar dira, adibidez emantzipa programaren kasuan, duela gutxi zabaldu zen, 30 urtetatik 30ra pasatu zen, eta asmoa da zabaltzen jarraitzea, 32 urtera pasatzea, 33ra, eta bar. Eta horretaz gain, neurri berri bezala bi batez ere aipatuko nituzke. Alde batetik, Espainiako gobernuak bere eskuduntza delako arautu behar ditu alokairuen prezioak, tope bat, maksimo bat jarri behar dizkie, eta gero, baina ikusten ari gara borondate politiko gutxi dagoela Espainiako gobernuan horretarako, egia esan da, momentu honetan, eta gero oso garrantzitsua iruditzen zaigu Nafarroa arloan hutsik dauden etxebizitzen zerrenda osatzen amaitzea. Denbora daramagu zerrenda hori osatzen, asko kostatzen ari da, baina osatuta dagoenean bai gobernuak, bai udalek egin ahal izango dute neurriak hartu batez ere etxebizitza huts asko daukatenen kontra. Zeintzuk dira hauek? Eliza da horietako bat, banketxeak dira beste batzuk, inbertsio funtsak dira beste batzuk, eta horien kontra egin ahal izateko funtsezkoa da zerrenda hau edukitzea Nafarroako gobernua prestatzen ari dena. Argi daukagu eraikuntza berrietan, konstrukzio berrietan, ez dagoela erantzuna eta hortan ezin dugula kokatu gure bitartekoak eta gure neurriak. Baliteke interes ekonomikoak egotea, konstruktoren aldetik, badakigu zertan ibili diren eta zer da, sortutako burbuila, hau da 2000 garren urtetik aurrera, lehenengo hamarkada horregatik, guztiagatik guk egiten duguna da errehabilitazioaren aldeko apustu sakon bat, eta uste dugu ezer berri eraiki beharrez dela oraindik errehabilitatzeko hainbat eta hainbat etxebizitza daudenean. Hau dela eta, lehenea biziko gauza da, zehaztea zeintzuk diren etxebizitza hauek eta zeintzuk diren beraien jabeak. Eta gerikoa da, badaudela jabe batzuk, etxebizitza pilo dauzkatenak. Hain zuzen ere, elizak ehunka pisu eta etxebizitza dauzka, ibi ordaintzen ez dituenak, baita ere bankuetxea, gogoratu behar dugu, nola erreskatatu genituen, eta hauek pisuak eta etxebizitzak beraien jabedura eta propietatea hartu zuten. Horregatik hauei behartu behar zaie etxebizitza horiek alokairuan jartzeko eta hiritarren eskubideen mesedetara jartzeko. Baina horrez gain baita ere errehabilitazio proiektu eta proposamen berriak jarri behar dira zenen badaude herrietan, etxebizitza pila, agian bere jasangarritasun ekonomikoa ahalbidetzeko laguntzak instituzionalak behar direla. Labur bilduz, uste dugu berebiziko garrantzia duela etxebizitza hutzen errolda egitea, honek ahalbidetuko baitu neurri fiskalak zehaztea etxebizitza horiek guztiak hutsik daudenak alokairura bideratzeko, eta baita ere uste dugu errehabilitazioan kokatu behar direla neurri berezietan Nafarroako gobernuaren esfortzu guztiak
jasangarritasunaren ikuspuntutik, ingurugiroaren ikuspuntutik, baita ere jakinda gure alde zaharretan gure herrien nortasuna eta arima dagoelakoz, kontsumo eredu bat bultzatzen duelako, hurbileko kontsumoa, denda txikietan, eta bar, horregatik guk uste dugu errehabilitazioan kokatu behar direla esfortzu eta errekurtzoak eta ez eraikuntza berriak egiteko proiektuetan. Eta, honekin zerikusi handia duelakoan, gaur immigrazioaz eta etorkinei buruz hitz egingo dugu, jakina da, zailtasun bereziak dituzte etxe bizitza duinak lortzeko, baina ez da hau haien arazo bakarra, ez? Enplegu arloan adibidez, zaila da sektore zehatz batzuetatik ateratzea haientzat, normalean oso bideratuta daude haien lan eskaintzak, oso estereotipatuak ere bai, eta hor zaintza arloan, garbiketa arloan, ostalaritzan, nekazaritzan lan egiteko aukera daukate, baina horretaz gain zailtasun handiak dituzte, ez? Eta gainera langabezi tasa altuagoak dituzte, eta zailtasun bereziak, ez? Eren egun manifestazio bat egon zen Iruñean, eta hainbat hiritan ere bai, honen kontra protestatzeko, etorkinen aurkako diskriminazioen aurkako eguna zelako, eta horre egon ginen, babestu genituen mobilizazio hauek, eta hori esan dudan bezala, hainbat aldarri bultzatu ziren eta egin genituen, ez? Besteak beste eta dena labur bilduz, eskubide guztiak pertsona guztientzat, eta hau gogoratu nahi nuen gaur. Pandemiak irakaspen pilak ekarri dizkigu, hortaz agerikoa da ze garrantzitsua den, osasun publiko sendo bate izatea, nolatan sufritzen da, adibidez 2012 urtean UPN-ek eragindako murrizketa guztiak osasun gintzan, eta nola nahita nahi ez, zerbitzu publiko sendoak eraiki behar ditugun, berreraiki behar ditugun, sendotu behar ditugun, hain zuzen hori da 21. mendeko guztion komunala, gure indarra, gure bermea, eta etorkizunera begirako erraminta eta bitarteko nagusia. Hortaz baita ere, gauzak aldatu behar direla agerian utzi du pandemia, bai ingurugiroaren aldetik, baita ere ekonomiaren aldetik, baita ere konsumoaren aldetik. Horregatik, hor Next Generation delako errekurtso guztiak kudeatzeko orduan guk eskatzen dioguna, Nafarroako gobernuari da, Nafarroa eta Estatuaren arteko erlazio bilaterala mantendu dadila, eta benetan berdinen arteko erlazio bat zehaztu dadila errekurtso guztiak bideratzeko, orain arte, zoritzarrez ikusten dugu nola Nafarroa provintzia bat, beste Espainiako provintzia bat izango baliz bezala, dagoen tratamenduan errekurtso hauei begira. Eta bigarrenik baita ere uste dugu, benetan, errekurtso hauek bideratu behar direla jasangarritasunaren eta paradigma aldaketa baterako. Eta ez daukala inungo zentzurik horrelako Next Generation izeneko errekurtsoak abiadura handiko trenera bideratzea, edo Kanal de Navarra delakoan zehaztea eta horretara bideratzea guk energia berriztagarrietan kokatzen dugu gure lehentasuna. Enpresa publiko bat publikotasunak hartu behar du bere gain eta ez bakarrik negozio pribatuak ahalbidetuko duen politikan eraman, orain arte ikusten dugun moduan hainbat eta hainbat parke eolikoen sustapenean eta bultzatzera orduan, uste dugu errehabilitazioan kokatu behar dugu. Hau da, dauzkagun infrastruktura hobetu behar ditugula energiaren aldetik eta baita ere jasangarritasunaren aldetik ez daukalako inungo zentzurik etxe bizitza dauzkagunean beste berri batzuk eraikitzea horrek dakarren errekurtsoen konsumoa eta kutsadura ikusita. Eta azkenik uste dugu konsumo eredu berri bat, bideratu behar dela torretarako alde zaharrak eta herrietako etxe bizitza hori guztiak eta auzoak berpiztu behar dira, denda txikien aldeko apustua egin behar da hurbileko dendak eta komertzioak eta baita ere ekidin eta zergatik anez debekatu baita ere horrelako zentro komertzial handiak berriz gure lurzoruetan ezartzea, hain zuzen ere hauek daukatelakoz gure denda txikien
desagertzearen ardura nagusia. Hau izan da guztia gaurkoz. Orain, erakusketa baten irudiekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.